Sortuk Siriako gobernua eta herria jomugan jarri dituen mehatxu militarra salatu nahi du. Azken 2 urtetan Sirian pizturi den gerrak argi eta garbi erakutsi du eskusartze militarrak uzten dituen ondorio latzak. Oraingo honetan urrats berri bat eman nahi dute hainbat gobernuk Siriaren aurkako erasoa burutuz. Argi eta garbi adierazi nahi dugu, nazioarteko komunitateak baliabideak baditula Siriako gerrak planteatzen dituen erronka guztiei erantzun eta konponbide diplomatikoa emateko. Baita, iragan abuztuaren 21 Damaskoko ingurutan gertaturiko eraso larri hori ere. Zentzu hortan salatu nahi dugu nazioarteko komunitateak orain arte bakarrikan interes geopolitikoak hobetsi dituela. Hori dela eta gonbita luzaten diogu elkarrizketari aukera bat emateko. Siriako barne eragileen arteko elkarrizketaren bidetik soilik etorriko da bake iraunkorra. Sortuk aldarrikatzen du konponbide integrala gatazka honentzako ere. Ezinbestean, konponbide integral horrek aintzat hartu beharko ditu kurduar herritarren eskubideak. Sortuk, bai Euskal Herrian, bai nazioartean, Siriako gatazkari konponbide politikoa emateko martxan jarriko diren iniziatiba guztiak babestuko ditu. Zentzu horretan, benetan kezkagarriak iruditzen zaizkigu, azken ordutan bai Madrilgo, bai Parisko gobernuek Obamak proposaturiko adierazpenarekin edo bide horrekin harturiko engaiamendua. Gogoratu nahi dugu, bi gobernu horiek aukera paregabea izan dutela azken 2 urtetan Euskal Herrian abiatu prozesuari bere ekarpen egiteko. Horren ordez, herrialde arabiar baten aurkako gerra bat abiatzea proposatzen digute. Haien jarrera guztiz onargaitza da. Eta mezu bat eman nahi diogu bai Hollande bai Rajoy jaunei. Natori ezetz esan zion herriak, Euskal Herriak, ezetz borobila ematen dio interbentzio militarrari Sirian. Azkenik Euskal jendarteari gonbite bat. Alde batetik Siriako herriari eta baita kurduei haien elkartasuna adierazteko. Era berean, ondoko egunotan deituak izango diren eraso imperialista salatzeko mobilizazioetan parte hartzea gonbidatzen zaituztegu.